aurten herri olimpiadak aiga antolatzen, ze ikusten ginuen utxune handi bat Arratsalde aldera, ba igual gaztek eta gaztetxok ez zutela egitarauen berantzako moduko ekintza ikan, orduan gaina ekintza parte hartzailea izan ta, ba pixkoat utxune hori betetzea eta parte hartzea bultzatzeko da. Ta bueno, gainera zuzenketari alternatiba bezala planteatu du hasiera baten, lehenbiziko urtea izango da, beraz ez dakigu nola ateko den, bino bueno, pentsatzen du urtekin indarra hartzera eta aber ekintza potente bat bihurtzen den. Gainera intergenerazionala izango da, ba gaztetatikan zarratara apuntatu ahal izango dute. Iberez izena bada Okoioko herrikadak, azteko hori hasierakoa ba hemen egingo direlako gehien bat herri olimpiadak, eta bueno, Okoioko izena azkenean pues, jokoekin hitz joku hori egin nahi izan dugu. Arratsaldeen burutuko den joku batzuk izango dira, joku parte hartzaileek dira, mundu guztintza eta adin guztintzako, eta bueno, bete beharreko baldintzak izango dira ba, mistok izatera, denetarik egongo dira jokuk, fisikok, mentalak, sozialak, sormenezkok. Eztakit, esate baterako bertsolaritza joku batzuk, zapiaren joku mitikoi baino zenbat variantekin, ginkanaren bat ere planteatu dugu gai ezberdinekin. Eta bueno, helburua behintzat ongi pasatzea izango da, ez lehiaketa bat eta berzeinek irabazten du maizik eta ongi pasatzea eta disfrutatzea denak. Esan bezala, jendia apuntatuta dago, baina noa indikan dago lekua soberan jende askoz gehiago apuntatzeko. Momentuan nahi baldin baduzue parte hartu, ere parte hartu dezakezue, apuntatu daitezkete momentuan bertan. Bai, ba, talde bakoitzak bere izgarri bat eramatea ongi legoke, adibidez kamiseta berdina edo peluka batzuk, edo betaurreko batzuk, edo pixko bat beran identitatea nabarmendu nahi badute, edo bandera bat, edo bueno, nahi dutena. Eta gero, aipatzeko, ba hori esan bezala, 7 eta 14 izango diala hola egun garrantzitsuk. 7 herri bazkaria izango da, gainera mesonela tortillan eta herriko neongo dia txartelak salgai. Eta gero 14 ere ba, denak elkartuko gabe herriro talde guzik, eta kalderete lehiaketa bat ingo da. Oso proba divertigarrik izango dira, mundu guztintzat ireki. Jende pilo bat ezagutuko dute, taldeen artean, eta hoi da, gehien bat, par pilo bat egingo dutela gaina. Eta giro izugarria egongo da. Oida.